Udaleko astelenian hasi zen, aurreneko automa kontaktu eduki dugu astelenian, behaiek elkarre zautzeko eta ekintza batzuk, atzo arratzaldean eta piraguismo ekintza bat eduki genuen, zoragarri pasa zuen, eta gaur arratzaldean deskantzo pixka gau. Piztinan, saio txiki bat, deskantzuan. Atzoko saioan ingenuen igeriketa eta igeritik bizikletako transizioa eta ingenuen teknika pixkat, geotriatloitan inberko dituen salidak eta uretako irteerak eta hori landu eta gero relebo batzuk transizioak eta sartuta. Taldia gila esan oso polita danetik dago, txikik igual ez du asko probatu triatloia, baina beste batzuk daude konpetizioak, orduan danetik dago eta gila esan nahiko talde polita. Gaurko lana batez be izan da bizikletakoa. Bizikleta hartu dugu, hori jotik zarautza jungea kiroldegira, eta han espinineko aretoan ariketa batzuk ditugu, bai teknika lantzeko, bai transizioak lantzeko, eta gero bukaera bezala danan nahasketa bat egin dugu, izan dugu juku batzuk, relebo batzuk, eta gero berriz bueltatu gara bizikletaz hori jora. Guztira 3 ordula egon dira ariketa egiten, tarteka hartzen da elikatzeko eta hidratatzeko, eta nahiko ondo pasa dute nire ustez, eta esateare azkenengo zatila taldea bereiztu ditugula, pixkan mailaren arabera, eta batzuek egin dute mendiko ibilbidea eta beste batzuek txapelketatik etorri direla.